kezka beti izan duzu buruan, ezta? Ba, zer gertatzen zen Mediterraneoan, zer gertatzen zen Hego Amerika eta Ipar Amerikaren artean, horrelako egoerak ba, ze fuerteak diren, jendeak nola sufritzen duen, horren ondorioz jende asko ba, alde egin behar duela bere herritik, eta gero ez dauka inolako babesik ba, bizi normal bat eramateko, eta pentsatu nuen ba, laguntza bat behar zela, eta bueno, derrigortutan nengoen ezo zer egitera, ez da nola baiz. Eta... Hello. My name is Reza from Afghanistan. 4, 7, or 8 before years ago, I arrived in Lesbos, Mytilene. In the kitchens of Africa, more or less about 2 years helping for Zaporica. Yes, in the kitchen. My work in the Zaporica now make bread for people, for refugees. Zaporica for people very, very good. About help for food every day, every day, every day. No holiday. For people very, very good. Telebistan ikusten duzunean, azkenean ohitzen gara eta ez zara jabetzen zelako egoera dauden, ezta? Baina ikusten duzu, ba, etorkizuneik gabeko familiak, jendea, ba, bere herrialdetik alde egin duena gerra bategaitik edo sexu bazterketagaitik edo zein arazoengatik bere herrialdetik alde egin behar izan duena eta ez duela topatzen inolako babesik eta daude familiak bere bizimodu normala eraman duena bere herrialdean Iranen, Afganistanen, Sirian, ba bizitza normala medikua izan dena, langilea izan dena, ez dakit edo ikaslea izan dena eta egun batetik bestera bere bizitza goitik bera aldatu dela eta ez daukala inolako babesik handik kanpo. Lesbose gu orain zaporeak Lesbosen dauka sukaldea, ezta? Eta Lesbosen historia horrela labur bilduz, ba sortu zen gutxi gorabehera 2013an Siriako gerra asterakoan Afganistanetik ere bai jendea heltzen zenean Iranetik eta Siriatik batez ere garai horretan eta sortu zen kanpaleku bat, hasieran 700 pertsonentzako izango zela eta gero 20.000 izatera heldu zela 2020an Morias deitzen zela eta hor ikusi zen zegoela oso egoera latza, ezta? 20.000 pertsona kanpaleku batean inolako babesik gabe oso egoera gogorrak bizi ziren hor. Kampamentu hori erre zen, kriston katastrofe izan zen, eta hortik eraman zuten jende asko Atenasera, eta beste batzuk Karatepe dela kampamentu berri batera. Gu orain Karatepen egiten dugu lan. Karatepen badago jantokia, baina hor ematen duten janaria erdi ustelduta, kalitate oso txarrekoa, eta orduan jendea hortik gaixotasun desberdinak erakartzen dizkio eta ba, dira edo gastroenteritis edo batez ere ba, sabeleko arazoak eta jende horrek behar du janari garbia eta ona. Eta zaporeak egiten duena da, saiatzen da kilometro zero baskaria egiten, emetik bidaltzen ditugu nire bai elikagaiak, garbantzoak, dilistak eta horrelako gauzak erabiltzen dira, baina batez ere berdurak erosten dira inguruan eta kilometro zerokoak dira normalean, eta kalitatezko janaria goizean egiten dena eta guardian banatzen dena, eta normalean kalitate ona. Eta jende horri, ba, nola baita, ba, gaur egun 5.000 pertsona baldin badaude Karatepen, ba, 2.000 pertsona inguru zaporeak egiten duen janaria jaten du. Bueltan zatozenean, bai batzuk eta bai besteak, ezin ni egon nintzen 10 egun, lehenengo aldia joan nintzenean, ezin kendu burutik, ezin nuen kendu haien egoera, zergatia, zer eza zen niretzako, nahiz eta gogorra izan, 25 egun egon lanean eta hori, zer eza zen joan eta gero dakidala etxera bueltatuko naizela, ba,
Ba, ez dago la arazorik, egingo dut 25 egun lan gogor bat eta gero bueltatuko naiz etxera, baina haiek han gelditzen dira eta gainera ez dakite ze tratamendu emango dieten, paperak emango dizkieten, pasaportea, noiz aterako diren handik. Ikusten dituzu umeak, ikusten duzu zure lagunen egoera ere bai, familia daukatela, ama, anaiak, eta ez dakitela nun, datorren urtean nun egongo diren, edo zer izango da haietaz, ezta? Eta oso gogorra da, eta ikusten, gero tortzen zanean, galdetxo dut didazuna, batzutan esaten, ikusten dituzu gure bizimodua eta ze tonterien gainean ipintzen dugun garrantzia, ba. Irritan egon naiz Lesbosen, lehenengoan ezin ginen kanpora sartu eta janaria banatzen genuen kanpoan. Orduan kanpoan banatzen genuenean, zeuden refusiatu batzuk laguntzen zigutela, maila ipintzen, hilera ordenatzen, nolabait atontzen, gero gu banaketa egiteko, eta horretariko bat entrenatzailea zen, futbol entrenatzailea Afganistanen, bai. Eta berak ere bai, bera arduratzen zen kanpamentuko umeak entrenatzen eta bota batzuk heltzen baziren bazaporen bitartez, bota batzuk banatzeko umeen artean eta entrenamentuak egiten zituzten eta hori. Eta egun batean enteratu zen nor nintzen eta hori, eta hori ibili zen hileran zehar esaten kontatzen, behitu honek zer egin duen, zer nor den, baina klaro, dena den, ez dugu aztu behar hori orain dela 40 urte pasatu zela ere bai, eta bueno, da iaia prehistoria, ezta? Gaur egun hain abiadura ondoan doan historia, orain dela 40 urte gertatutakoa ja, eta Maradona ja pasatu da pizka bat, ezta? Baina bueno, batzuek goratzen zuten eta bideo gaur egun Googleen dena topatzen da eta gola topatu zuten eta hau eta beste, eta bueno, gauza polita da ere bai.